Pitagorasen teorema. Teoremak eragiketa eta froga matematikoez baliatuz ziurta daitezken baieztapenak dira. Pitagorasen teoremak triangelu zuzen baten hiru aldeak erlazionatzen ditu. Teoremak frogatzeko eragiketa eta froga pila bat egin behar dire. Baina Pitagoras Kristo aurreko 500. urtean bizi izan zenez eta orain arte funtzionatu izan duenez bere teoria, frogatutzat ematen dugu eta beti funtzionatzen duela esango dugu. Orduan, zer dio Pitagorasek? Triangelu zuzen baten katetoen karratuen batura eta hipotenusaren karratua berdinak direla. Ikusiko dugu marrazki batekin errasteko. Orduan, Pitagorasen arabera, kateto honen karratua gehi kateto honen karratua hipotenusaren karratuaren berdina izango direla. Formula ikusiko dugu. A ber bi, kateto baten karratua, gehi B ber bi, beste katetoaren karratua, berdin C ber bi, hipotenusaren karratua. Orduan, formula honek balioko digu bi gauzetarako. Batetik, datu hauetako bat falta bazaigu bestea jakiteko. Katetonen bat edo hipotenusa falta badugu, formularekin lortu dezakegu falta zaigun datua. Bestetik, erabili dezakegu jakiteko ea triangelu bat zuzena den. Triangelu bat zuzena bada, formula hau bete beharko da, eta ez bada betetzen, ez da zuzena izango. Orduan, frogatzera goaz nola funtzionatzen duen Pitagorasen teorema. Horretarako problema hau erabiliko dugu. Kalkulatu zenbat neurtzen duen 3 cm eta 4 cmko katetoak dituen triangelu baten hipotenusa. Hasiko gara beraz, hemengo pausuak jarraituz, marrastuz triangelua. Triangelu zuzena gogoratu izan behar duela, adibidez horrelakoa. Eta datuak jarriko ditugu marrazkian. Zehatu ditugu 3 cm eta 4 cmko kateto. Identifikatzen dugu angelu zuzena eta honen alboetan jarriko ditugu. Adibidez, hau A berdin 3 cm eta hau izango da B eta 4 cm izango ditu. Azkenik C hipotenusa izango da eta ez dakigu zenbat neurtzen duen, hori bai da problemak galdetzen duena. Triangelua marrastuta, datuak jarrita, hirugarrena formula idatzi. Esan bezala, honen formula izango da bi katetoen karratuen batura, hau da, A ber bi gehi B ber bi, hipotenusaren karratua izango dela, beraz C ber bi. Eta ordezkatuko ditugun datuak dagokion formularen atalean. Beraz, A esan dugu 3 cm dela, 3 ber bi, gehi B 4 cm, beraz, 4 ber bi, izango da hipotenusaren karratuaren berdina. 3 ber bi 9, 4 ber bi 16, C ber bi, pausu honetan gaude, 5. pausuan eragiketak egiten, 9 gehi 16, 25 da, eta hau izango da hipotenusaren karratua, baina ez dugu hipotenusaren karratua bilatzen, baizik eta hipotenusaren luzera bera bakarrik. Beraz, berretura beste aldera pasatu beharko dugu, eta berreturaren kontrako eragiketa errokarratua denez, berreketa pasatuko da beste aldera errokarratu modura. Orduan, erro 25 berdin hipotenusa edo C. Erro 25 5 dela dakigunez, 5 izango da hipotenusaren luzera, 5 cm izango da hipotenusaren luzera. Gogoratu esaldi osoak jartzea. Eta ordezkatuko dugu ere marrazkian, 5 cm. Hurrengo pausua, zentzua dauka emaitzak, zergatik? Kasu honetan, bai, zentzua dauka. Zeren aurreko bideoan esan bezala, hipotenusa beti izan behar du luzerarik handiena. Eta kasu honetan, bi katetoek 3 eta 4 cm dutenez, hipotenusa bai bada besteak baino luzea. Eta amaitzeko, neurtu egindako marrazkian emaitza bera lortzen baduzu. Kasu honetan nik ordenagailuz egin dudanez, ezin dut neurtu, baina zuek paperean egin ez gero kontutan izan, triangelua marrasterako orduan, kateto batek 3 cm izan behar duela eta bestea 4 cm eta neurtu ea azkenengoak 5 cm duen. Eta hori izan da Pitagorasen azalpena.